Kaixo ekipo, egun hon guztioi, nire izena Jon da, Hernaniko kiroldegiko begirela naiz, eta gaurko honetan luzaketako sesio txiki bat ekarriko dizuet, bai? Egiten duzuen ariketa egiten duzuela, beti ere hori amaitutakoan gorputzaren luzaketa kompleto bat egiteko adibide bat ekarriko dizuet. Bale, espero dut gustatzea eta disfrutatzea. Da, gogoratu, mugitu etxean. Bagoaz, batuko gara. Eta buruarekin hasiko gara. Barkoan luzaketak, goitik bere egingo ditugu. Hartuko ditugu bi eskuak. Buruaren hartzen ipingo ditugu, eta xoabe. Aurrera kabotaz. Segundu batzuk. Askatuz. Alde batera doaz. Arnaz eta sakon. Aldatuz bestaldera. Arnaz eta den bidez, relajatzen juten dira, eh? Askatuz, da beste behin berdina. Eskua gurutzatuz, atzetik, askatuz, ongi. Bi eskua gurutzatuz, oraingoan, luze gora. Segundutxo batzuk, askatuko ditugu, lajatuko dugu pixkat, eta beso batekin, alde batera. Aldatuz bestea, batzu, da berriro eskoa gurutzatuz, luze bigo. Bi, bat, eskatuz, da berriro beso bat alde batera. Besoa da dorsal guztia luzatzen dugu. Abratuz bestaldera. Ongi, gurutzatuz berriro bi eskuak, luzatu bi eskuak aurrera, bizkarra borobilduz, burua barruak asartuz. Askatzen du, bueltatu bizkarra zuzen, oraingoan eskuak atzetik, eta behera tiraz. Askatzen ditugu, eta beste behin, gurutzatuz, bizkarra buru bildu, burua besoan dute artetik, luze. Askatzen dugu, berriro eskua atzetik. Askartzen ditugu. Ongi, pauso bat emango dugu aurrera, hankak kolokatuz, bestea atzean jarriko dugu, apoiatua, eta hemendik gorputza beheraka jetxiz. Mantentzen ditugu segundu batzu. Eskoa bera horretan eramanez, bizkarra xuxen. Thank you.
bestea berdin den dabizi, eskua gurerantz, gorputza netxit. Bizkarra zuzen, eskua belaren gainean. Posizioa galdu gabe, aurren daukagun hanka luzatuko dugu, eskuak hanketatik antiraz, aratuko dugu beste hanka, eskatuz, beste hartuko dugu, berriro, bi eskuekin tiraz, relajatzen jarraitzen dugu, arnasketa sakon, beste behin, azkenik, oso dekibo, ongi hankak luzatuz, eskuak buruaren zabalaren ipingo ditugu, eta gaitik eskuekin da pixka bat egin ez gora, begira da lurrean eramanez, segundu batzuk, eta hemen ipurdia atzeratuz, eta baita esiriko gora, eskuak aurrean uzkuta. Beste behin, eskuak aurrean mantenduz, gerrian lurrean atzeratuko dugu, begira da berant, beste behin ipurdia tabloietan eseriz. Oso do, hemen dikan eseriko gara lurrean, hanka bat ikusatuko dugu aurrean, beste hanka belaunaren parean ipiniko dugu, eta bi eskuak luzatuta daukagun hankaren bila joko gara. Alatuko dugu bestea berdin. Beti bezala segundu batzuk mantenduz. Hankak dolostatuko ditugu, puntetatik anelu, eta belaunak pixka bat lurrera antzera emango ditugu, bizkarra zuzen. Ongi, bilankak luzatuz alde bakoitzera, eta hemendik alde batera goaz. Gora, pixkara,
Arna sabotaz, bestaldera. Azkenik, bi eskuak lurretik alera manez, aurrera, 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 aurrera. Bueltatuz pixkaraka pixkaraka gora. Hankak itxiko ditugu. Besoan berri berluze. Bueltatzen eratzeraka. Oso ondo, hemen dikak buruz goretzen gogara. Bi eskuekin belaun bat eutxiz. Belauna bularen antzekareko dugu eskuekin pixka bat iraz. Segundu batzu. Pixkana pixkana eskatuz. Bestatuko dugu. Eskatuz, oso dekipo, posizioa mantenduko dugu, eskuineko hanka ezkerraren belaunaren gainean kolokatuko dugu, eskuak erditik pasaz eta bestea bestaldetik an, gurutzatuko ditu eskuak, eta indar pixpalde eginez, gure bana ekarriko dugu. Gracias.